Hasiko dugu gurekin gaur mahaikideak Xabier Mendiguren jauna, Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseiluaren idazkari nagusia dena, baita Lander Solozabal jauna, Bizarralekoan Euskara Elkarteko presidentea dena, eta Roland Isoir jauna, Azkue Fundazioko teknikaria. Euskal hiztunen hizkuntza eskubideak bermatzeko bideak eta aukerak du titulo mahainguru honek. Lehendabizi, gurekin izango dugu Xabier Mendiguren berezi hartu, Euskararen Gizarte Erakundeen Kontseilua sortu zenetik idazkari nagusia izan dena. Berari ematen diogu hitza. Eskerrik asko, eta eskerrik asko Amolagarren Euskal Aste hau antolatu duen aldundiari eta bere langileei eta arduradunei. Eta ohar bat egin nahi dut hasteko. Niri pasatu didaten oharrean esaten zen hizkuntza eskubidez hitz egingo zela, eta ez hain zuzen teknologia berriez. Hau gerora norbaitek ezarri bezala. Baina ez da arazo handiegia. Gero bestaldetik ere esan nahi nuke, kasu honetan gai hau delarik egokiagoa izango zela, hemen Paul Bilbao egotea, bera delako hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria, naiz eta datorren hiletik idazkari berri izango den kontseiluan. Edozein modutara berak ezinezkoa izan du gaur eta ni pozik etorri naiz bere leku hau beretzera. Baina hori esanik, besterik gabe jakingo diot aurkezpen egitea. Eta sarreratik esan nahi dizuet, nik marko moduko bat ezarriko dut, gero hitz egingo dugu, azkenean ez dago arazorik hitz egiteko teknologi berriez, baina marko bezala, lehenengo ze panorama, ze egoera daukagun gaur egun Euskal Herria bere osotasunean hartuta. Sarriegia hazten zaigu, gu autonomia erkidegoan bizi garen nagusiki, beti geure hurbilekoaz gehiago arduratzen gara, baina Euskal Herria zabalagoa da, eta gainera Euskal Herria zatitua dago administratiboki eta egoera aski desberdinak daude. Eta nik uste dut horako jardunaldi batean beti oso kontuan hartu behar dugula, euskarari buruz ari garela, ez bakarrik euskarak toki batean daukan egoeraz. Beraz, ohar hori eginik, saiatuko naiz pixka bat ikuspegi orokor hori ematen. Zer dira hizkuntza eskubideak, ni naiz hasiko definizio bat ematen, hemen ikusten da bezala, eguneroko bizitzako egoera sortzen zaizkigu hizkuntza erabiltzeko. Hemen dauzkazue adibide batzuk, begiratu besterik irudietan, ematen du kasu batean mintzat gazte info agertzen da, beste batean automatrikula egitearen zera, ze batekin idatzita zen horbaiteko zuzendu nahi izan du, etxegolako oso kontuan hartuta euskara, gero ertzainaren kasu badagor, eta baita ere, osakidetza edo osasungintzako. Hau dira lau kasu, adibide konkretuak, baina ehundaka adibide ipintzitezken hemen, berdinak euskara erabiltzeko aproposa direnak eta zoritxarrez beti ezin izaten du erabili euskara situazio egoera horietan. Eta teknologia berriak ere hor sartzen dira. Mobila bera edo beste mila beza. Hori esan ondoren, edozein bizitzako egoeratan euskaraz bizitzea erabaki duen pertsonak hautua egin badu. Etengabe aurkituko da egoera bikoiz batekin. Edo ez du arazorik, berak nahi duen hori egiteko euskaraz, irakurtzeko, entzuteko, hitz egiteko, bestekin komunikatzeko, edo eta aurkituko da neurriren batean muga batzurekin. Batzuetan erabateko mugak izaten dira, beste batzuetan erdizkakoak eta beraz, hor aurkitzen dugun ezintasun hori, hizkuntza eskubideen urraketa bat izan daiteke eta kasu askotan. Orduan ikusi behar duguna da, pixka bat hori nola gainditu dezakegun, edo aurrera jarraituz, hemen mapa bat ikusiko duzue, eta mapa honetan 3 kolore daude, edo kolore eza bat, bat gris nabarmenago bat dago, eta beste pixka bat argiago eta bat. Nolabait esan dezakegu, hau dela Euskal Herriak une honetan daukan egoera hizkuntza eskubideen onarpen ofizialari dagokionez. Azken batean, autonomia erkidegoan ikusten duzu, zuri dagoela, prinsipioz hor, teorikoki eta legez, badaukagu hizkuntza eskubideen onarpen hori. Beste kontu bada gero praktikan zer gertatzen den, baina hori badago.
Nafarroaren zati batean, iparraldean ere ikusten duzu zuria dagoela, horrek esan nahi du hor ofiziala dela euskara, autonomia erkidegoan bezala. Aldiz, badago beste zatitxo bat hor erdialdera, ez dena zuria, baina ez da ere hain iluna. Horrek esan nahi du gune mistoa dela hori. Beraz, hor egoera berezi xamar badago. Pixka bat badauka ofizialtasunean antza, baina ez da iristen ofizialtasuna osotasunean izatera. Aldiz, beheko partean, Nafarroaren erditi beherako beste parte hori dena, ikusten duzu beste kolore batean dago, horrek esan nahi du, hor euskarari ez zaiola aitortzarik egiten, ez dela onartzen, eta beraz hor gaztelania da nagusi, eta hor dauden euskaldunak ez daukate eskubide berezirik. Bueno, eta gero iparraldea dagokionez gauza bera, iparraldean ere ez dago eskubiderik, legez onarturik, eta beraz hor ere pausoak ematen ari gara, gauzak aldatzeko eta bar, baina egoera hori da. Beraz, hitz gutxitan, Euskal Herriaren erdiak praktikan, teorian ere ez dauka onartua hizkuntza eskubide. Osea, euskera aitortua eta ofiziala izateko. Hau da, ez salto kastekoa. Ez nahi dut erdia batek esatzen. Bueno, gaitzerdi erdia bintzat ematen du, bai, ondo dago erdia. Baina gero ikusi beharko duk ere erdi hortan ze gertatzen. Dudarik ez, beste erdian gazak horbaros okerragoa daudela. Dato dena kontuan hartu behar dira, gero edo zer sakontze egiteko, bestela askotan galtzen dugu aria, ez badugu bere osotasunean hartzen. Bueno, dakizuenez, Frantziako konstituzioak hizkuntza bakarra onartzen du bere estatu guztiaren barruan, eta hori da frantsesa. Le langue de la République et le français. Hori da, beren aitorpen garbia. Eta le langue régionale appartient au patrimoine de la France. Bai, hori ere esaten du. Frantsesa leku guztietan eta bakarrik, baina ez dira ahazten langue regional hori ez. Euskara eta bretoiera eta baina zer patrimoine de la France. Bai, hori da museo batean egon liteken Harrikoskorra bezala edo beste ez dakiz zer bezala. Patrimonioa edo ondarea bai, baina bizitzeko zera gutxi, aukera gutxi. Hau da dagoen egoera eta hau badakizuen frantses iraultza famatutik hasi eta egoera hau izan da eta hizkuntza erregionalak deitzen diren horiek gero eta zailago, gero eta okerrago, gero eta baztertuago eta egon dira. Beraz, aitortza ofizialik ez, Euskal Hizkuntza Komunitatea ez da babeserako subjektu. Beraz, Euskaldunak hizkuntza horrekin komunitate bezala ez gara existitzen. Frantzian gauzak dauden ez. Beraz, berezko hizkuntza garatzeko, berezko hizkuntza komunitateko hiztun eskabidea garatzeko legeriarik ez dago. Beraz, Euskaldun batek ezin du lege batera jo, eta esan niri lege horren babesten hau eta niri hau dagoki, ezin dugu egin. Beraz hor, jakobinismoaren isla dago, jakobinismoa badakizue. Dena, frantsesaren gainean antolatu zuela, eta horrela dago. Beraz, artikulu 21 horretan ere esaten duena, frantsesaren defentsa gehiago da, beste zerena. Hor esaten du, hizkuntza regional deitzen horiek, horien kalterik gabe, zehatu behar dela. Baina, bueno. Hau da, Frantzian daukan egoera zer. Zer egiten du Frantziak, dakizuenez Europan, azken urte hauetan, ahalegin berezi bat egin da hizkuntza gutxituei laguntzeko. Eta hor, euro ituna deitzen den dokumentura dago, eta pixkanaka Europako estatu desberdinak joan dira onartzen. Dena espada ere horko parte batzuk eta behintzat bere baitako hizkuntza gutxitueri laguntzeko urratsak egiten. Frantziak aldiz zer egin du? Frantziak ez du hori inoiz ez dute onartzen Frantzian gutxiengo